Joseba Siron, Iruñeko alkatea egunon. Egunon, zer moduz? Ni ondo eta zu? Ni bikain, bikain, oso ongi. Lo eginda? Bai, gutxi, egin dut lo, lau ordu eta piku, baina nire errua izan zen. Ze, atzo berandu iritsi ginen etxera, eta gainera gero hasi nintzen begiratzen dituen WhatsApp guztiak, eta telebistako hori ez, albiztegiren bat ikusi nuen, eta bueno, pues, berandu egin zitzaidan, baina fin, behar nuen baita ere adrenalina pixka bat jeiztea. Jaso duzu espero zenuen WhatsAppen bat? Espero enuena. Bai, bueno, arritu zaituena. Bueno, pues bai, idazle famaturen baten mezua jaso dut, bai, eta bueno... Zango diguzun horena? Ez dakit berak nahiko luke, baina bueno, nik botako dut gero bronka botatzen bai Kirmen Uribek idatzi zen atzo, eta oso, fin, oso eskertxu nago. Irribarra, haotik endu ezin da zaude, eh? Ezin. Azkenean gero aurpegian baitut agujetak. Irribarrearen ondorioz. Izan alda traspasorik, despatxo traspasorik, Kristina Irribarrolak erakutsi aldizu zure bulegoa? Ez, egon da abandonar el barco, esaten den bezala, desagertu dira, eta atzo, bueno, pues, topatu genituena, izan zen, ja lehenengo gure langileekin sartu ginenean, pues, topatu genituen ordenagailuak formateatuak, paperik ez, oharrik ez, bueno, boligrafoak ere eraman zituzten. Nola bizi izan duzuzuk azken egunetako tensioa, ze espero genuen bai atzo osoko bilkura horretan egongo zela tira beren bat, zuzeuk ez zenuen hitz hartu nahi izan, esan zenuen giroa gehiago ez berotzeko, baina hitz bai, gordinak entzun genituen berriz ere. Bai, bai, ez da bat ere edifikantea izan egun hauetan ikusi duguna, bat ere, eta oso kezkagarria. Fin, nik beti esaten dut, a ber, ni pasa naiz baita ere egoera horretatik, nik alkatetza galdu nuen 2019an eta badakit sufritzen dela. Eta ulergarria da lehen momentuko frustrazioa, baina hori superatu behar duzu, profesionala gara. Eta badakizu honelako gauzetan sartzen zarenean, badakizu politikak batzutan kokatzen zaituela goian, eta beste batzutan behan, eta onartu behar da. Eta kiroltasunez, eta iriaz pentsatzen, eta batez ere lehenengo helburua izan behar da, ridikuloa ez egitea noski. Eta hemen ez da irian pentsatu? Hemen UPNek ez du irian pentsatu? Nik uste dute azterreak ez diela hori ikusten utzi. Bai. Noiz arte eutsi dakioke tensio egoera honi, zezuk atzo esaten zenuen guztiekin hitz egin nahi du, nire helburuetako bat elkarbizitza izango da, claro. Guztiekin baita UPNerekin ere. Bai, bai. Dudarik ez? Eske da oinarrizko printzipio bat, UPNek ordezkatzen du biztanleriaren sektore garrantzitsu bat Iruñean. Eta atzo komentatzen nuena, osea, ezin da Iruña maitatu eta era berean gorrotatu bere zati garrantzitsu bat. Hori ez da posible. Eta orduan, pues claro, esaten den bezala suflea jeitsi beharko da, urak bere hortara itzuli beharko dira, eta hasi beharko dugu elkarrekin lanean. Nik espero dudana jengandik noski da oposizioa, oposizio gogorra, hori ere beharrezkoa izaten da, guk egin dugun bezalase, baina, bueno, baina, en fin, gauza batzuk normalizatu behar dira. Gauden personekin, giroa baretu liteke, Kristina Irribarrolak izan beharko, Kristina berak momenturen batetan esan zuen, esan du, aipatu du, oso oposizio gogorra indugula, eta hortan arrazoi du, dudari gabe, baita ere, egin dugu gure lana, baina esaten zuen motzean, ez, ni, en fin, pertsona berak esaten zuen edukatua eta kordiala nintzela. Hombre, nik beste inbeste berataz esan nahiko nuke. Aro berri bat hasi nahi duzu Iruñan, aro berria zertarako? Bueno, aro berria lehenengo eta behin oraingo paralizia ekiditeko. Gustute urte asko, bost urte daramatzagu presupuestori gabe eta en fin, azken urteetan funtzionatu behar izan dugu modu hortan, izan dugu minoria bat agintean, minoria bat, etzena gainera kontziente minorian zeudela, ez duena besteekin deus negoziatu nahi izan, eta horrek iriari paralizia ekarri dio. Bestalde batetik ere, nire ustez, orain arte gertatu dena, ez da batere normala izan, ez da batere naturala izan, Iruñan orain 16 zinegotzi aurrerakoi daude, eta 11 besteik ez kontserbadoreak, eta orduan, pues claro, beti minoria hori agintean izatea, etzen normala. Orain egin duguna izan da gauzak bere toki logikoan paratu. Gaur bertan bilera duzu, eh?
Bai, gaur goizean, bueno, ni goizean batez ere badut, ba hori, karrusela komunikabide guztietatik, baina gero 12tan badugu lehenengo gobernu batzordea, bai. Eta mai gainean zer jarriko duzu? Bueno, esan dugu egun hauetan guretzat importanteena dela, ba hori, ez, politika sozialak. Hori da lehenengo helburua. Bueno, badago bat, nahi baduzue, hori ahalbidetuko duena eta aurrekontuak dira. Aurrekontuak dira, orain beste edozer egin ahal izateko behar dugun lehenengo gauza eta gero politika sozialak. Etxe bizitza plana, lehenengo gauza, eta motzean badago beste, kezkatzen gaituen beste gauza bat. Hau da, Iruña honetan, bizi kalitate izugarri handia duen Iruña honetan, oraindik badago kale gorrian lo egiten duen jendea. Eta hori da, ba hori, ventilatu, soluzionatu behar dugun lehenengo gauza. Eta hori nola egiten da? Bueno, pues baliabideak bilatuz eta koordinatuz, baita ere, Nafar gobernuarekin. Zoritxarrez, orain arteko udal gobernuak, oposizio egin nahi zion baita ere Nafarroko gobernuari eta ondorioz pues claro elkarlana haien artean ez da posiblea izan. Gu gaude beste bueno, beste tesitura batean eta guk nahi duguna da koordinatu Nafar gobernuarekin mai gainean jartzeko bakoitzak dituen baliabideak eta hori ekiditeko ahalik eta lasterren berriro jendea egongo dela kale gorrian. Zure agintaldi hau bigarrena izango da, bigarren agintaldi alkate gisa, baina entzun dizugu esaten hau ez dala uraren izan zan haren bigarren zati bat. Zerbait haundiagoa izatea lortu nahi duzula, claro. Baina haundiagoa zertarako hori proiektu praktikoetan eta bai etxe bizitza aipatu duzu, kale gorrian daudenak, baina hori zertan gauzatu nahi duzu? Aurreko aldaketaren aldeko udal gobernua 2015an sortu zena oso importante izan zen. Nik beti esaten nuen lau urte oso denbora gutxi da, eta nik beti esaten nuen importanteena zela lau urte horietan erakutsi behar genuela betiko UPN eta PSN-en arteko aginte txandakatze hori baino haratago beste politikak, beste gauzak egiteko beste modu bat bazela. Eta hori demostratu genuen, helburu hori demostratu zen eta horren fruitua baita ere jaso dugu orain. Baina orain gertatu behar dena da garrantzitsu egi konsideratzeko zerbaiten bigarren zatia. Ez, orain alda, benetan, momentu honetan Iruñan alkatetzan zein dagoen baino, askoz ere importantea da egon den paradigma aldaketa. Erakutsi dugu, indar aurrerakoiak kapazak garela Iruñan, adosteko politikak, momentu batetan oposizio koordinatu bat egiteko, eta baita ere politikak gobernatzen eta aurrera ateratzeko. Eta gure erantzukizuna, politiko belaunaldi honen erantzukizun handiena da sortzea horrelako makina engranaje bat bermatuko duena politika aurrerako jak Iruñan geldituko direla urte askotarako eta eskuina geratuko dela bere tokian momentu honetan oposizioan. Politika aurrerakoiak alderdi aurrerakoien arteko elkarlana ikusiko dugu baita ere zuen arteko eta alderdi sozialistaren arteko gertutasuna handiagoa orain baino estuagoa. Bueno, orain oso estua da. Orain oso oso estua da. Asko ikasi dugu elkarrengandik. Claro, politika kultura politiko ezberdinetatik gatoz, urte gehiegitan segurazki elkarri bizkarra eman diogu eta bueno, ikasi dugu oposizioan egonik badaudela benetan Iruñan egin daitezken gauza hauek asko elkarrekin egiten baditugu. Eta orduan momentu horretan orain gaude. Nik pentsatzen dut, lanean jarraituz eta modu zintzoan gainera, bueno, konfidantza horretan sakonduko dugula. Izan da momenturen batean, mai gainean, PSN baita ere zure gobernuan kide gisa, koalizio gisa, egoteko momentua? Oso seinale ona izango litzateke. Gogoratzen duzue, 2015an geroa bai etzela ez da ere sartu udal gobernuan eta gero, ez ja legealdia behin aurreratu zenean sartu ziren, niretzat oso berri ona izango litzateke sartuko balira, ba hori, ba horrek adieraziko lukelako Mauri sinergia hoietan sakonduko genuela eta konfiantzetan eta orduan, pues bueno, gertatuko balitz ongi etorriak. Baina posible da? Bai, nik uste dut baietz. Haiek erantzun behar dute, hortan, ez da haiek igual erabakita dute ez direla sartuko. Nik hori zaila jarri nahi diet. Zergaitik?
Bueno, ba, pensatzen dudalako, konsensuak baldin badira 16en artean, lau indar aurrerakoien artean, ba, orduan indar gehiago izango dutelako. Eta hori da azken finean gure helburua. Askoren ustez, Euskal Herria Bilduk pazientzia handiz jokatu izan da azken urte hauetan, ikusita zer gertatu zen aurreko legealdian Iruñako alkate honetan, eta udaletxe honetan, eta nolatan alkatetza etzen lortu, eta pazientzia horren nolabaiteko ordaina izan dela orain zu alkate karguan izatea. Bueno, lanean egon gara denbora guztian, eta zerbait erakutsi baldin badugu da, badaudela politika ulertzeko modu ezberdinak. Batzuen ustez titularren hori ez bilaketa izan da eta eskandalua, bueno, beste batzuk horretan baino gehiago sinisten dugu, ba hori ez, lanean eta lana batzutan pues ongi ateatzeko diskretoa izan behar da eta pazientzia handiarekin, ez, begirada luzea. Alderdi sozialistak lagundu du neurri batean zuen irudia, zuen alderdiaren irudia estatu mailan baita ere aldatzen. Nik uste dut Euskal Herria Bilduk oso paper importante eta ona egin duela Iruñeko udalean, bai, baina baita ere parlamentuan eta Nafarroako gobernuaren hori ez, lanean eta baita estatu mailan ere, Madriden zaigu diskutatzen baditugu ordezkari bikainak. Eta orduan horrek aldatu ditu iritzi asko. Estaduan ere bai. Eta ikusi dena, izan da, baita, estadu mailan ere, EH Bildu dagoen tokietan jendearen bizikalitatea hobetzen dela. Beraz, zuk zeuk gaindituta duzu, orain dela urte batzuk entzun genuen agur Asiron agur hori, ez da alderdi sozialistaren ordezkari baten ahotik entzun genuena. Claro, baina eske profesional batek gauza horiek ezin ditu modu pertsonalean hartu. Hori Maite Esporrinek esan eta hurrengo gunean elkarrekin lanean geunden sinergiak egiten saiatzen. Eta behira, fruituak nun daude. Zenbateroko garrantzia izan du zuen udaletxe honetan Elma Sainz berez udaletxeko zinegotzi izan bartzuena Madrila joan izanak. Horrek erraztu du akordioa? Bueno, erantzungo dizut, baina nik esango nuke horretan lehenengo eta behin Elma Sainzek erantzun beharko luke. Nik Elma Sainz hemen egontzen bitartean beraiekin egin genuen oso lan ona eta konpartitua zegoen dagoeneko ba, gertatzen ari zenaren ikuspegi bateratu ura. Orduan, nik pertsonalki pentsatzen dut ez duela eraginik izan. Baina, bueno, hori berak erantzun beharko luke. Badakizu, Espainia mailan ere izan duela oihartzun handia zure kargu hartzea, eta berriz ere Alderdi Popularrak bereziki aurpegiratu dio Alderdi Sozialistari akordioa, eta izan da oso deigarria, hemen, Iruñan baitare UPNek zuei kritika egin baino, Euskal Herria Bilduri kritika egin baino, PSNren aurka egin duen estrategia hori. Bueno, ez dakit, nire ustez orain badirudi batzuk, naiz eta udaletxean oraindik fizikoki lanean egon, ari direla beste helburuetan, beste helburu ez pentsatzen, eta orduan klabe horretan ulertzen dira adibidez atzoko diskurso batzuk. Nik zorionez ez dut problema hori, nire politika jarduera hasi zen Iruñan eta Iruñan amaituko da, ez dut bestelako aspiraziorik eta beraz ez dut punturik irabazi behar inun. Esan duzu zeintzuk izango diren zure ildo nagusiak, elkarbizitza aipatu duzu, baita ere gizarte gaiak, etxebizitzaren esparruan zehaztu dezakezun, ondik jo dezakezun, ze arazo asko dago gazten artean bereziki etxebizitzak falta direlako. Iruñako udalak ze ekiman hartuko ditu etxebizitzen prezioa murriztu albalima da behintzat, edo pixu gehiago egoteko? Bueno, hori da, kontutan hartuta udalak zer egin dezaken arlo bakoitzean, bueno, nik pentsatzen dut etxebizitzaren arloan adibidez posibilitateak baditugula. Gu legealdiaren hasieran esan genuen prest geundela eta prestatuak geundela edo oposizioan egoteko edo gobernuan egoteko eta ikuspuntu horretatik identifikatuak ditugu Iruñan auzoka eta baita ere Orubeka nun eraiki daitezken etxe bizitzak. Eta gure kalkuluen arabera, 1000 etxe bizitza eraiki daitezke. Horretaz aparte, baita ere, noski, guk lehenago martxan jarri genuen politika oso konkretu bat, eta oso eraginkorra, eta izan zen udal etxe bizitza parkea, 600 etxe bizitza
ditu udalak, hasi ginen rehabilitatzen eta larrialdi egoeran zeuden pertsonan eskuetan jarri genuen. Modu hortan, atera genituen 200 etxe bizitza, gero UPN egonden 5 urteetan ez da bakar bat ere gehiago jarri, baina hortan badago adibidez berreskuratzeko hildo garrantzitsu bat. Eta badago beste ekimen polemiko bat, zeresan ugari izan duena, Zangozakaleko parkinari buruzari gara. Momentu honetan, proiektua geldiri dago, baina nondik jo behar duzuzuk? Bueno, hori horretan oso garbi dugu zer egin behar dugun. Lehenengo eta behin, orain arteko proiektu hori bertan bera gelditu, gainera horretan oposizioak, hori ez, iritzi bera dugu. Eta hori gertatu, eta berehala gelditu gabe hasi behar dugu eztabaidatzen bigarren zabalgunean dagoen aparkatzeko arazori buruz, dudari gabe. Baina eske aukeren artean badaude beste asko, adibidez existitzen diren parkinetan interbenitzeko, ez hori ez, bertako auzokidentzako etxe aparkalekuak habilitatzea, adibidez Galizia etorbidean baita ere egin diren lanak aprobetxatu bertan identifikatuta eta egina dauden proiektu batzuk martxan jarri lurpeko aparkalekuak egiteko, eta bar, eta bar. Baina ezin dena da batetik, hori ez, zabalgunean dagoen berdegunerik oberenean kasi-kasi hor zuaitzak moztu eta kotxeak bertan sartu. Hori da, eta gainera, en fin, gauden larrialdi, klimaldi, larrialdi honetan, hori da benetan, hori ez, en fin, pentsa ezina. Ze proiektu ze asmo duzu erorien mugimenduaren zat? Bueno, martxan jarri genuen bere garaian, badakizue, ideien lehiaketa bat, horretatik atera ziren 7 proiektu oso onak guztiak, bateon batek proposatzen zuen eraikinaren desagerpena, beste batzuk proposatzen zuten resignifikazioa, nik uste dut hori dela abia puntu interesgarri bat. Guretzat, importanteena momentu honetan da, hori ez, resignifikatu behar dela eremu hori, eta nola, edo ze interbentzio mailarekin hori jendearen parte hartzearekin erabaki behar da. Hori galdeketa bada? Bai, claro. Eta noiz egin nahi duzuen, edo nola kudeatu nahi duzuen? Bueno, prozesu parte hartzaile bat diseinatuko da, eta martxan jarriko dugu. Bide berria hasi du, aro berria hasi du Iruñeak, zuk duzu aginte makila datozen hilabeteetarako, askok ere egin dute, parekatu egin dute, beste erkidegoetan gauza bera gertatu oteliteken, eta asko aipatzen da Euskal Autonomia Erkidegoa, eta badakizu, horre ere Euskal Herria Bilduri zure alderdiari, batez ere alderdi sozialistako buruzagi batzuek oraindik ere, irizpide edo hitze argiagoak eskatzen dituzte iraganari buruz. Bueno, hori da nagusien politika, ni alkate xume bat naiz hiri txiki batetan, eta niri dagokidana da beste arlo bat. Baina nola ikusten dituzuzu kezkari horiek? Hombre, nik, Iruñan egin dena, nik babesten baldin badut, eta hori bilatu baldin badut, niri gustatuko litzaidake baitare nola ez da eredu hori esportatu ahal izatea, nola ez. Baina, gau, baina esan bezala hori da nagusien, hori da jefen politika. Baina, uste duzu Euskal Herria Bilduk argiago hitz egin behar duela iraganean egindako bideari buruz, kritikarik egin barko liokela bere iraganari buruz, asko kezkatzen duten bezala? Nik uste dut oso garbi hitz egin duela Euskal Herria Bilduk, eta gainera, iruditzen zait, ez bakarrik hori, baizik eta erakusten ari gara, baita ere, por la vía de los hechos, esaten den bezala. Esan dugu, eta Iruñeko udal gobernurako akordioan, esaten da, eta hitz egiten da, oso garbi horretaz. Ezta? Nik noski, pentsatzen dudala, nik ez dudala rekorrido ibilbide etikorik egin behar, aspaldinez, bizitza guztitik, hori da nire izaeraren baitan dagoen zerbait, eta, bueno, nik ikusten dudana, da nire inguruan EH Bilduko jendea dagoela, ni nagoen tokian. Guztiak. Guztiak. Bide berria hasiko duzu, aginte makila askotan esan duzu, orain arte, orain dela oso gutxi arte bestelako lanak zenituen, ikastelako lan guztia, lankideak agurtuko zenituen, jakina. Bai, atzo plazan zeude, gainera horietako batzuk, ezin dut horretaz asko hitz egin ze, benetan oso biguna naiz gauza horietarako,
Hori da duena honek, ez? Ez da lanbide aldaketa bat, baizik eta bizitza aldaketa bat. Ikastolan egin dut nire bizitza guztia, eta orain, pues, begira, iaia bizitza profesionalaren bukaeran, ba, utzi behar izan dut, baina, bueno, haiek badakite nirekin betiko daudela. Azken asteetako protagonista izan zara, datozen asteetan zuek esaten zenuten bezala giroa apalduko ote den ikusiko dugu, galtzak bete lan dituzue, besteren artean komunikabidei kaso egiteko egun hauetan, Joseba Asiron, Iruñako alkatea, eskerrik asko. Eskerrik asko zuita, nahi duzun astean.